Zer izan zen Otsadar Euskal Folklore elkartearen sorrera, motiboa eta nori izan zen fundatzailea? Otsadar sortu zen 1974an, aurten 50 urte egiten ditugu horregatik, eta atera zen San Antonioko, Juventudes de San Antonio eta Oberenako dantzari batzuek elkartu ziren, eta ikusi zuten beharrezkoa zela ikerketa eta zabalkuntza prozesu bat Euskal Folklorean. Hasieran Otsadar Euskal dantzari eta kantari taldea zen, ez zen folklore elkartea, eta, bueno, urteak pasata, elkarte bat bilakatu da, hainbat esparru hartu zituelako edo. Zein izan ziren elkartearen hasierako erronka nagusiak? Batez ere, aztertze prozesua ez. Hasieran, gerra eta gero dantza eta kulturarloko, folklorearloko gauza asko galdu ziren, eta esparru horretan hasi ziren mugitzen. Batez ere dantza eta kantak berreskuratzeko eta zabaltzeko ardura hori hartu zuten. Eta hori izazen zaiena ez, berreskurapen lan hori. Gauza asko galdu dira eta galduta geratuko dira, baina bueno, hori izan zen ikuste zaiena edo. Nola evoluzionatu du Otsadar elkartearen misioa urtean zehar? Oinarria berdina dela esango nuke. Zabalkuntzan jarraitzen dugu, herrietara eta ikerketa handiak egitenik herri bakoitzan zer egiten zen, nola egiten zen eta gara, adibidez Nafarroako atlasarekin. Eta baita esango nuke berritu ditugula edo dantza nola zabaltzeari beste puntu bat eman diogula eta jongarela urtez urte. Erakusten folklore azaltzeko beste modu batzuk edo. Baina oinarria esango nuke, ikertzea, zabaltzearena eta irakastearena berdin erantzeko jarraitzen duela. Zein izan dira elkarteen ibilbidean garrantzitsuenak izan diren gertakizunak? Batez ere, esango nuke ikuskizun batzuk prestatu ditugunak, adibidez, lehenengoak izango ziren Herribera ikuskizuna, Herriberako palotearen inguruan egiten dira antzerki bat eta bar, edo Tobera prestatu zena, Nafarroan lehen aldiz euskaraz eginda izan zen Otsadarren partez, ez dakit zea markadetik. Baita egin ditugu beste hainbat ikuskizun eta proiektu, izango ziren Gaueko adibidez, txinataritzalekin egindako proiektu bat, Anzturaren Lorratza, Josefina Arregi Klinikarekin egindako lana, eta azkenekoak, librean intzana ere, egin zena 2012an Nafarroako bostegunaren urte, aniversarioa edo, izan zelako, konkistaren aniversarioa. Eta azkenekoak esango nuke, Mazadaren ikuskizunarekin, gabiltzala azken aldi hontan, eta ere Nafarroako, Argentinako Nafarretxeko etxeekin egindako proiektua. Dokumental grabatu genuen ere, talde osoa egon ginen Argentinan, eta lan horrekin horren zabalkuntzan jarraitzen dugu Nafaraziak izeneko. Bai. Zein filosofia jarraitzen du Otsadarrek folklore eta kultura tradizionala mantentzeko eta sustatzeko? Orokorrean saiatzen gara edo, saiatzen gara, jatorriari joaten ez. Azkenean dantzat milakatokitan egiten da eta ezberdin egiten da herri bakoitzean, baina zerbait ikasi behar dugunean edo saiatzen gara jatorrira joaten, ikusten nola egiten zen, zergatik egiten den, nola funtzionatzen duen, eta horren ikuspegia mantentzen saiatzen gara, beti. Nola ziurtatzen du elkarteak autentikotasuna bere dantza eta musika aurkezpenetan? Horrela esango nuke. Dantzatzen dugun, nuke esango guztia gaur egun, ze dantzak azkenean folklorea aurrera dihoa eta kultura aurrera dihoa, baino saiatzen gara jatorrira joaten eta urteetan zehar berdin edo alik eta berdinen dantzatzen. Saiatzen gara behintzat. Zer garrantzi du ikerketa etnografikoak Otsadarren jardueretan? Orokorrean, esan bezala ez, jatorrira joaten garen ez, da hori mantentzea sustatzen dugunez, informazio hori lortzea oso garrantzitsua da, eta baita ere saiatzen garelako
ez izatea dantza bakarrik, baizik eta beste arloetan azaltzen dugu zergatik dantzatzen den hori edo zergatik kantatzen den hori, nondik datorren, hau da, saiatzen gara pixkat ikuspegi globalago bat egiten dantza bakoitzeko. Nola orekatzen ditu elkarteak tradizioa eta berrikuntza bere emanaldietan? Orokorrean, bueno, bi hainbat zatitan egiten dugu, ez? Adibidez, dantzatzeko momentuan bai dantza tradizionalak edo egite ditugula, baina ikuskizunak egite ditugunean, ba hori modernizatu edo egiten dugu edo aldakera kutsu bat ematen diogu, eta baita, ba saiatu gara azkeneko urteotan, beste motatako ikuskizunak edo egiten ari, ez, plaza dantza ditzen dioguna, ba jendeak parte har dezan eta ba jendea gaur egun jaz dago ainoituta ikuskizun bat egiteko antzerki bat izango balitzu ezala, ez? Ordun horretan saiatzen gara eta gutxinaka gutxinaka kulturarekin barrera batera aurrera goaz, naiz ta tradizio hori mantentzen saiatu. Zein modatako jarduerak eta tailerrak antolatzen ditu Hortzadar folklorearen ikaskuntzan bultzatzeko? Garrantzitsuena, gaur egun folklore eskola daukaguna, esango nuke, txikien taldea deitzen dioguna edo. Gaur egun Hortzadarrek 70 txiki inguru dauzka, gehi Arangurengo Ibarreko dantza taldea ere eramaten duguna, ba 80 inguru izango ditugu. Eta hori, 6 urtetatik 18 urtetara, ba arlo guztietara egiten dugu dantza. Gero bestalde Presan Ferminero deitzen diogun kurso batera daukagu, martxo-apirian hasten dela, eta ba, saiatzen dira plazako edo parrandetako dantzak ikasten, ba, gero San Ferminetan dantzatu alizateko, ez? Batez ere, igual badago jende asko ez duela interesa talde batean sartzeko eta talde horretan behar dituen ordu guztiak sartzeko, baino bai, dantza batzuk ikasteko eta bere moduan edo ba, arlo honetan laguntzeko, orduan horretara eskaintzen da. Eta gero, hainbat tailer egite ditugu hainbat dantzei buruz, edo zein taldeek behar badu dantza bat irakastea, edo traje buruz hitz egite, edo horrela dena delakoa beti pres gaude, horrela urteotan zer egiten dira ezberdinak, baina finko-finkoak, Hortzadarrera sartzen diren berriak, noski, folklore eskola eta Presan Ferminerora esango dituzke. Nola egiten da dantza eta musika tradizionalen ikerketa eremuan? Nahiko komplikatua da. Azkenean, dantzatlasarekin gabiltza orain, bueno, dantzatlasa da Nafarroko dantzen bilduma bat Hortzadarrek prestatu duena, ba, herri bakoitzan ze dantza zeunden, normalean saiatzen gara herri bakoitzan dantza bakoitza aztertzen, zergatik egiten zen, dantzaren bideo bat edo lortu dezakeguna, eta musika ere, bai musika eta baita partitura. Orduan hori bilatzea, nahiko zaila da, batzuk badakigu galdu ditugula, eta orain gontan, ba, saiatzen gara herri guztietara bilatzen, eta askotan, inkluso ateka deitzen, atxo zahar horri etortzen zaizun azaltzen, bere aitonak dantzatzen zuela ezakiz zer, horrelako zerbait zela, ba, bueno, hortik bagoaz gauzatxoak hartzen, eta saiatzen aldegun guztia ba, lotzen eta lortzen. Baina, bueno, zaila dana, egia esan. Zer irizpide erabiltzen ditu elkartak dantza eta musika hautatzeko bere errepertorioetan? Gure repertorioa nahiko finkoa da duela urte batzuk edo, baino orokorrean gure funtzionamendua dira komisioak deitzen diogunak lantalde txikitxoetan, orduan dantzako komisioa edo lantaldea eta fanfarreko lantaldea elkartzen dira, eta gure repertorioan barruan aurten ikusi dugu ez dakize dantza aurkitu dugula edo ez dakize gatera nahi dugula, orduan horretara goaz ikastera eta hortik lortzen dugu. Normalean edo zerbait eramaten gaitu ikastera, ikuskizun berri bat edo horrelako zerbait, edo dantza fanfarrek antolatuta bilatzen dugu beste batzuk. Normalean taldearen barnetik ateratzen dira, hau ikasiko dugu edo hango hau ikasiko dugu. Nola sortzen dira dantza koreografiak eta aurkezpenak? Lantalde hauetan ere, egin behar dugunean zerbait berria edo ideia bat sortzen denean, ba, horretarako lantalde berri bat sortzen da, eta hor ba, antolatzaileak daude, dantza arduradunak daude, fanfarra arduradunak, adibidez Gamazadaren azkeneko egiteko, edo sinfoniarekin batera egin dugun aurkezpena egiteko, ba, dantza arduradun batzuk zeuden, kasu honetan sinfonia zen fanfarrako arduraduna noski, baino jantzi egintzako arduradunak zeuden, eta bar, eta hor duen horiek egitituzte ba, prestakuntzak, eta bar, eta
emanaldi bakoitzean edo ikuskizun ezberdin bakoitzean, ba, jendea trukatzen joaten da. Zer funtzio du Nafarroako datantzen atlasek eta nola eragin dio hortzadaren jarduereari? Ba, batez ere informazioa lortzeko oso garrantzitsua izan da guretzat. Azkenean, derrigortzen zaitu Nafarro osotik mugitzera eta herri bakoitzera jutera, orduan lortzen duzu ba, informazioa ahalik eta fidagarrien edo izatea, orduan guretzat informazio kutsu garrantzitsua izan da. Eta baita ere, zabalkuntza arloan oso garrantzitsua da. Azkenean, edo zein taldeik nahi duela Nafarroako dantza bat ikasi, atlasaren aukera dauka, gure telefona dauka, orduan oso erraz dauka informazioa lortzeko, eta bar. Eta azken aldi honetan, kanpoko diasporarekin edo daukagun harreman estuarekin, ba hori askoz garantizuago izan da. Boixen ibili ginen 2010-an uste dut, zakiz urtetan izan zen, eta badibidez beraientzat informazio hori oso importantea da, Argentinako Nafarretxeekin harreman estua daukagu, eta orduan beraientzat oso garrantzitsua da, ba, gaur egun interneten bidez lortzea bideoak, irudiak, azalpenak oso erresa da, eta ez YouTubeen begiratzea, igual agertzen zaizula ez dakiz talde, egiten duela ez dakiz gauza, bueno, ba, askoz fidagarriagoa, edo, ba, hori daukatez, atlasa azkenean. Zer garrantzia dute Herri Festek, Arandola, Olentzero eta Santa Ageda, elkartaren urteko programazioan? Garrantzia handia, azkenean hortzadarrek naiz eta dantza talde bat izan, bizitza soziala oso handia dauka ez, eta baitugu azkenean data batzuk, denek dakigula hortzadarreko egun bat dela eta hortzadarreko jenerekin pasako dugula. Santa Ageda eta Olentzero oso garrantzitsuak dira, azkenean, esan dudan bezala, azkenean hortzadar hasieran hortzadar dantzari eta kantari taldea zen, kantari zati hori kutsu handia zeukan, gaur egun gutxitu da pixkat, naiz eta berreskuratzen gabiltzan, baina Santa Agedan urtero, ba, hortzadarrek kutsu handia dauka, ez? Beti ateratzen gara kantatzera, koro bat izango bale gira bezala edo, baita Olentzero propioa daukagulako, zera, Ulibarrenak egina, azakitzu ikusi duzuten, bueno, egurrezko estatua moduko bat, eta bar, baitugu beste hain bat, adibidez, San Lorentzoko jaietan urtero dantzatzen dugu, orain asteburu honetan izango direnak, Iruña taldearekin ere harreman estua daukagulako, ezakitu, hainbat data, ba, guretzat garrantzitsuak direnak, ez? Abenduan egiten dugu guretzat afari bat, guberriko afaria, kapoi afaria ditzen dioguna, eta bar, badira, guretzat data konkretuak, ba, importanteak edo direnak guretzat. Nola antolatzen da hortzadarren dantzariak txikienetatik hasi eta adinekoetara? Ba, hasieran folklore eskolan hortzadarrera sartzeko badaude bi bidez, gaztea edo txikia zarenean folklore eskolatik edo sartzen zara, 6 urtetatik 16 urte bitartera, gero 16-18 urte horretan adin gutxikoa zaren ezin da taldeko parte izan legalki, orduan badagor transizio moduko urte batzuk, non talde handian sartzen zaren, baino txikiekin jarraitzen duzunez, eta gero 18 urte betetzen dituzunean, eta taldean darmazunean prozesu guztia, ba, taldeko kide bat gehiago zara, eta bestalde, ba, helduak sartzen direnak taldean, beste prozesu bat jarraitzen dute, ez? Orokorrean berrien urtea egiten dugu, esaten duguna, formatan edo, ni derechos ni obligaciones esaten diegu, esan nahi du horrek, berriak sartzen direnean, beraien helburu bakarra da, ikastera etortzea eta disfrutatzea, ikustea dantza maite duten, edo musikan gauza bera, eta ea gustoko duten egiten duguna, eta hori gustatzen bazai, eta interesa badute, orduan urrengo urtean, taldean sartzen dira, eta kide sartzen dira, lantaldetan aritzen dira, eta baina, bueno, lehenengo urte hori beti, ikusteko ea interesa duten egiten dugunan edo ez, denetarik gertatu zaigula, noski. Zer modatako prestakuntza jatutzen dute hortzadarren irakasleek? Txikien irakasleek edo helduenak? General, dagoz. Helduen irakasleak, ni izan nintzen dantza arduraduna 9 urtez, uste dut, rago zerbait. Eta orokorrean badira, dantzariak eraman dituzenak hainbat urtez. Azkenean, dantza guztiak ikasi dituzu edo gehienak, baduzu esperientza bat, ikusi duzu nola dijoan, eta beti egiten dira, edo saiatzen gara, ez da beti lortzen, urte batzutako transizioak. Azkenean,
arduradun zaharra baia uztear dijoa eta berria sartzear dijoa, ba bizpairu urte elkarrekin lan egiten dute eta gero gaztetxoa geratzen da edo, ez? Eta txikienak, txikien monitoreak denetarik izan dugu. Folklore eskola ez da in zaharra, ez da zerbait erdi berria daukaguna edo. Orduan, monitoreak hasieran dantzari norma aurruntak ziren, ba txikiekin esperientzia zeukatenak, ni ibili nintzen adibidez txikiekin, bueno, antolakuntzan, ez txikiei klase ematen. Eta gaur egun saiatzen gara txikietatik igo direnak txikien monitore izatea, ba pixkat badakitelako nola funtzionatzen duten, nola egiten duten, eta gero baditugu beste bizpairu pertsona, ba horrelako lanetan aritzen direla beraien bizitzan, ba monitoreak direlako edo denbora librean aritzen direlako, ba hainbat enpresetan edo hainbat tokitan, eta saiatzen gara ba horrek sustatzea, ba borobilitxi bat hortzadarren sartzeko edo hortzadarko ibilbidea egiteko. Nola integratzen da fanfarre taldea dantza aurkezpenetan eta zen funtzio betetzen dute? Ez da integratzen, hau da, elkarrekin dijoaz, hortzadar fanfarre gabe zen deus izango. Hau da, dantzaria musika gabe, ez dakit ez du zentzu gehiagirik. Emanaldiak prestatzerakoan elkartzen dira beti bai dantza eta bai fanfarre, bai jantzigintza ere elkartzen dira, eta hiru lan talde horien artean osatzen dute. Hau da, ez da dantzak egiten duela eta fanfarreak ikusiko du nola antolatu. Elkarrekin egiten da, ze musikariak ditugu, hau jo dezakegu, ze dantzaria daude, hau dantzatu dezakegu, eta horrela antolatzen duzu, ez? Orduan, ez da integratzea, bai, osea, bat dijoaz, elkarrekin lan egiten dute, bai. Zer rol dute kanpoko ikastaroek, hortzaren kidek, jarraipen ikasketetan? Ze ikastaro, ikastaro horiek, dantza ikastaroak edo ikasketak egite dituztenean kanpoan edo ez da gaitu igual izango da dantza ikasketak edo dantza ikastaroak egiten ditugunean bai normalean dantza talde gehiena bueno egon bidatzen zaio noski guztiei eta batez ere aktibo edo saiatzen dauden guztiei eta ba hori herrira joten gara ikastera edo dantza talde horren ikasketak jasotzera orokorrean asko joaten gara. Batzutan bai sustatu da, bizpairu joaten direla, ikasi, grabatu, eta ona etorri irakastera. Ez da beti hain erraza, zekit, amabost, hori pertsona, eramatea ez dakin dora ikastera, orduan erraza bada bibidaltzea, eta gero hemen informazioa banatzea, ez? Baina bai, ikastaroak hori bizitza sustatzen du, dantzatalde baten barruan bai. Nola bultatzen du hortzadarrek kidek elkartaren jardueretan aktiboki parte hartzea? Esan bezala lantaldetan lan egiten dugulako. Baude, bueno, beste kultura elkarte batzuk edo funtzionatzen dutenak zakit, gerentzia bat moduan eta horrek dena kontrolatzen duen bezala, hemen ez, hemen lantalde bakoitzak lan batzuk dauzka. Orduan, badaude jantzegintza arduradunak, dantza arduradunak, dirua antolatzen duten arduradunak, subentzioekin lan egiten dutenak, jardunalduekin, ikerketarekin, hainbat lantalde daude. Eta orduan berri bat edo txikietatik 18 urte bete dituen hoietako bat iristen denean, ba guzti hori azaltzen zaio horrela mai gainean, abaniko bat izango balitz modun, ta esaten zaio bat hautatzeko, ikusteko zer nahi duen, ez ara ere bizitza oso egon beharrean behar batean. Frogatu dut hemen, hau agian ezin dut gehiegi aportatu edo ni ez dakiz zer ikasten nago igual hemen lagundu dezaket edo bakoitza ahal duena. Ni adibidez, nire kasua dantza arduradun moduan egon nintzen, orain fiskata aterata nago, hainbat proiektuekin ibili naiz, Argentinako proiektuarekin ibili naiz, hori baino lehen Josefina Arregikoarekin, eta aurten 50. urte aurrenan, ba, beste kide askorekin, ba, antolakuntzan gaude ez. Orduan, bakoitzak ahalduen puntuan sartzen da, eta ahalduen laguntza eskintzen du. Zer estrategiak erabiltzen ditu elkarteak kide berriak erakartzeko bereziki gazteak? Zaila da egia esan gaur egun gazteak lortzea, nik zortzadarrek, batez ere gaur egun gauza asko daudelako gure ozioa edo gure esialdia banatzeko, eta ohitu garelako izatea, zakit, bi ordu hau eta listo, edo ordu bat, zakit, kumbia edo horrelako zerbait dantzatzea eta listo. Azkenean hortzadarrek askoz, hortzadarren lan askoz sakonagoa da, askoz denbora gehiago behar du, tardun zaila da lortzea hori konpromezu hori, ez? Eta horretaz aparte ailegatzea ere oso zaila da. Gu lehen egiten genuen dena kartelekin, eta gaur egun kartelak nik uste ez dira ez da egiten iaia, ez?
Eta bai hasi garela azken aldi hontan, batez ere pandemia eta gero, sare sozialei pixkat kaina edo ematen. Eta egia esan ongi funtzionatu digu edo momentuz, pandemia baino lehen, eta justo pandemia pasata bai berriekin arazo pixkat izan genula, ba, ez egolako hori, berrikuntza hori, baina bueno, behintzat azkeneko urte hauetan lortu dugu nahiko berri sartzea eta pixkat freskura hori ematea edo, ez? Nola ikusten du hortarren ekarpena Pamplonako komunitatean? Ba, zakit, esango nizuke Euskal Herria mailan, baino Iruña mailan, bai nik esango nuke Iruñako taldeetan, ba, zakit, garrantzia edo, bai badaukagula, bai talde askok laguntza edo badute badakite gure gana jo dezaketela, eta bain ikuste egiten dugun lana batez ere Atlasarekin asko ikusten dena, ez? Azkenean dantza talde asko daude edo nahiko daude emanaldiak egin dituzela eta oso dantza talde onak daude. Baina bai Atlasen funtsa hori eta ikerketa funtsa hori bain ikuste dela, ba pixkat bereizten gaituena edo esanguratsu edo egiten gaituena, ez? Pixkat ezberdintzen gaituena esango nuke. Nola kolaboratzen du Hortzadarrek beste kultura elkarteekin Nafarroan eta kanpoan? Ba, harreman estua daukagu elkarte eta talde askorekin. Azkenean soinunearekin egon gara, ba, musika tresnako ikuskizun bat egiten, bueno, hemen daude gero ikusien egon zute musika tresnaren ikuskizunareko ateratzen ziren zera instrumentuak eta bar. Baita hainbat taldeekin askotan ibili gara, adibidez, orain 50. urte urrena prestatzen gaudenez, ba, gonbidatuak, zakitzen bat talde gonbidatu dauden, Euskal Herri osoko taldeekin gabiltza, errege txopitak direla larraineko talde bat, iparraldekoa maskarada ekarri genuen beraiekin ona, kemen taldearekin harreman estua daukagu, andramari taldearekin harreman estua daukagu, eta baita hainbat kultur arloekin, ez? Hau da, beti zerbait beresia egin behar dugunean, ba, kontaktatzen dugu beraiekin, edo bere kontaktatzen dute gurekin, eta harremanak mantentzen edo saiatzen gara. Nola erabiltzen dira Hortzadarren bi lokalak Iruñan eta zer jarduera burutzen dira bakoitzean? Ba, lokal hau rotxapean daukaguna, batez ere ensaiatzeko eta ropa gordetzeko izango zen arlo ofiziala esan edo, baino bai lanean aritzeko, ez? Ba, azkenean, daukagu liburutegia, orain ikusten baituzute postik guzti horiek da artxibatzen daudelako, gauza batzuk aldatzen, digitalizatzen eta bar, hemen horren arduradunak daude lanean, eta baita ba, ensaiatzeko lokala, arropa gordetzeko lokala, musikarien gela, hau da rotxapeakoa da pixkat, lan egiteko edo lokala, ez? Eta gero alde zaharrean daukaguna, gure lokal zaharra zen, berritu genuen, duela zakitzen bat urte izan zen, eta orain daukaguna hor bada txoko deitzen dioguna, hau da sukalde batekin bada pixkat aktivitate sozialerako. Bai hor egin dira askotan jardunaldiak, txarlak eta bar, baino orokorrean bizitza sozialerako edo erabiltzen dugu. Peña bat modukoa da, ulertzeko. Nola kudeatzen eta mantentzen dira elkarteren bailebideak, ara nola liburutegia, fonoteka, ikerketa aktiboa eta instrumentu tradizionalen bilduma? Orokorrean diru sarrera nagusiak edo nagusienak emanaldietan egiten den lana, oda kobratzen dena, eta bazkideen kuotak edo ordaintzen direnak. Azkenean gu kuota nahiko basua ordaintzen dugu, egia esan, baino ez dute bakarrik aktiboak edo dantzatzen esaiatzen daudenak ordaintzen. Azkenean Hortzadarrera sartzen den bat urteak pasata dantzataldea igual utzi du, baino kuotarekin jarraitzen du, lagundu nahi duelako, eta bar ordun bai badugulako hor diru sarren nagusia. Eta gero noskiz baditugu hainbat subentzio, ba, gure aktibitatearekin eskatzen ditugunak eta gure aktibitatean ba, jasotzen dugu hor diru laguntza. Baina batez ere emanaldien lanarekin, emanaldiak sortzen dute lanarekin. Zer irizpide jarraitzen dira tradizko jantziak eskuratzen eta mantentze? Mantentzea orokorrean gu saiatzen gara egiten. Hau da, taldean orokorrean bakoitzak ahalduena egiten du, adibidez, ba, ni elektrizitatea ikasi nuen, eta zerbait aldatu behar bada, ba, ni edo beste horrelako bat egiten du, abokatzuak direnak ba, laguntzen dute gauza legalekin, eta bar, orduan, jantzi egintzan ere, badugu kasunetan hemen kosturero bat
lan asko egiten duela, baina orokorrean gu laguntzen dugu eta gu egiten dugu. Urtean zehar bizpairu kosturero egiten ditugu, hemen denak elkartzen gara, eta arropa guztiak jostera, konpontzera, ni hemen ikasi nuen josten, bueno, josten, aldudan egiten, eta gure artean egiten dugu lan gehiena. Eta gero zerbait beresia edo zaila baldin bada, ba bai, tintoreria batera eramaten da, edo bueno, leku ba, zakit, profesional batera. Baina orokorrean gu egiten dugu, bai, hori, mantentzea. Eta sortzearena edo egitearena, bai, dantza berri bat egin behar bada, eta traje bat berri bat egin edo eta bar, ba, presupuestatzen da, begiratzen da zenbat balio duen, eta hori bai, orokorrean profesionalek egiten dutela, ba, denda edo, bueno. Zein modatako irakunde publiko edo pribatuekin mantentzen ditu Hortzadarrek kolaborazioak? Ba, gaur egun, bueno, Nafarroako gobernuarekin gabiltza Nafarroako atlasaren zea, txarla batzuk ematen estatuan dauden beste Nafar etxeetan, ba, ikusteko ze zertan gauden lanean, ez, ikerketan hori azaltzeko. Eta, bueno, Nafarroako gobernuarekin hainbat lanetan gaude ere, Nafarraziak Argentinako komentatu duena, baino baita hainbat beste taldeekin gabiltza, adibidez, sinfonia, Nafarroako Orkestra Sinfoniarekin egin dugun ikuskizuna, Baluarten egin genuna sinfonia eta sinfonikarekin batera, bi orkestekin batera, beste hainbat tokitan aterako da, baita Gamazadako ikuskizuna ere horretan gabiltza, oda, mantentzen dugu horrelako erlazioak hainbat talde edo hainbat erakundeekin, ez? Noa laguntzen dute Nafarroko gobernuak eta Iruñeko udalak sinatutako hitzarmen elkartearen jarduletan. Hori irakurri dut, baina ez dakit ze hitzarmenei buruz ari zareten, bai? Ez dakit ze hitzarmenak diren. Hau da, Hortzadar taldea baita dela talde independiente guztiz independiente bat, subentzioak, diru laguntzak eta kolaborazioak bilatzen ditu, baino dena gure esku egiten dugu, ordun ez dakit ze hitzarmenei buruz den hori, den galdera hori. Ba, zer proiektu elkarrekin garatu ditu Hortzadarrek beste kultura elkartekin? Esan dakoak, ez? Adibidez, sinfoniako ikuskizun hau, soinunearekin egin genuen musika tresnen ikuskizuna, Argentinako Nafarretxeekin egin dugun dokumentala, ezakit, hainbat ikuskizun joan gara garatzen, Josefina Regirekin egin genuen beste bat, ezakit, horrelako beste bat. Eta dantza taldeekin ere izan ditugun harreman estuak, ez? Maskara dekarri genuen iparraldetik, bueno, horrelakoak. Zeintuk dira Hortzadarren finantzaketa iturriak, iturri nagusenak eta nola kudeatzen dira funtsak? Esan dakoa ez, bai, hori, zera, kuotak eta emanaldiak batez ere erantzun berdin ez. Eta antolakuntza lantalde horiek badago diruaren arduraduna den lantaldea, ba, hori kudeatzen duena, egiten da, batzar orokor bat, presupuestak onartu, bueno, beste, nik uste beste peinetan edo bezala, esango nuke. Zer rola dute diru laguntzek elkartaren jasangarritasunean? Gaur egun diru laguntzaz bai laguntzen dutela, noski baietz, oso ongi da, datuzkigu hori oinarria da, ez? Baina bai diru laguntza gehiena esan bezala emanaldi eta kuoteekin ateratzen dugula. Bai laguntzen dutela eta batez ere igual gauza konkretu batzuentzat ba oso ongi dator, baino ez dira egunerokotasunaren funtsa ez dira. Nola kudeatzen da aurrekontua jarduera eta ekitaldiak antolatzeko? Orokorrean batzar nagusi bat egiten da, bi batzar nagusi egiten dira eta urtero. Eta hor lantalde bakoitzak bere aurrekontuak edo egiten ditu eta aurkezten dira aurreko urteko ba gastuak ea nola joan diren. Orduan aurrekontu horiek denon artean aprobatzen badira, ba lantalde bakoitzak badu diru hori gastatzeko edo erabiltzeko proiektu hoietan eta diruaren antolatzaileak ba doazte guzti hori kudeatzen edo urrengo batzarrera arte. Tardun denek dakigu denok zer gastatzen duten, zertan gastatzen duten, hau da, denok informazio guztia daukagu, baino lan egiteko orduan lantalde bakoitzak egiten du lana eta bilatzen du ba non erosi, non hartu, non konpondu edo non egin lan bakoitza, ez? Zer berrikuntza egiten ditu Hortzadarrek dantza eta musika aurkezpenetan? Bueno, beti saiatu gara zerbait berria aurkezten, zakit lortu dugun edo, baino bai, bueno, gure ikuskizun tradizionalenak, esan guruke gaur egun ez direla ezer berria, bai
lehen aldiz egin genuen noean, soinu dantza edo ikuskizuna, bai berria edo zela, baino gaur egun dantza talde guztiek esango baino gehienek dute, baino bai beti saietu garela ba pizkat aldatzen, bai ikuskizunekin, nahiko ikuskizun handiak egin ditugu eta nikuste dantza talde batentzat ikuskizun ezberdinak egin ditugula historian zehar, ez? Eta bai saiatu garela azkeneko urte edo hauetan pixkat jendeari hurbiltzen dantza, ez? Jendea, lehen esan dudan bezala, ez dago hain ohituta ikuskizun bat ikusteko, ordu bateko ikuskizun horiek ja nikuste oso zailak direla edo saltzeko, eta hasi garela plaza dantza moduko hau egiten, ez? Beste toki batzutan egiten dira, beste talde batzuk egite dituzte, eta bueno, badazkenean fanfarreak musika jotzen, eta badugu horrelako gidari, maisu, Gipuzkoan maisu ditzen dioten horri, mikrofon batekin dantzak azaltzen, ez? Tardun jendea hasten da dantzan. Eta hor gure dantzariak sartzen ditugu ere batzutan infiltratu modun ba laguntzeko eta bar, ez? Orduan bai horrekin nahiko sakon gabiltzala, bai? Nola egokitzen da hortzarrek teknologia berriek txorkolean zabalkuldiaren alorrean? Ba, bi aldetatik batez ere hori, lehen esan duen bezala, gaur egun sare sozialekin gabiltza nahiko sartutak, ni gai horietaz ez du gai egitzen goz, ez ditut bat ere kontrolatzen, baina bueno, bai webune ofiziala berritu dugula, eta bai sare sozialekin gabiltzala, sozialekin, eta bestalde, dantzatlasa funtsezkoa da hor interneten hor zintzilikatuta egotea, eta hor guztientzat, ba, zakit baliabide bat izatea, ez, hori guretzat, liburu bat egingo bagendu dantza hoiei buruz oso zaila da zabaltzea, baina hori izan da oso erraza da, ez. Zer plan ditu elkarteak etorkizunean bere jarduerak zabaltzeko edo dibertsifikatzeko? Momentuz nahiko zekin dago esan. Momentuz nahiko antzeko jarraituko dugu, egia esan aurten 50. urte urrena izan da sekulako lanarekin gabiltza, bai Ganbazadako ikuskizunarekin, bai sinfoniako lanarekin, harreman berriak egin ditugu aurten, urriak 5 badugu gure ospakizun garrantzitsuena eta 400-300 da piko inguru egongo gara bazkaltzen, antolatzen eta bar, ordun neko urte mugituta daukagu. Hori pasata, proiektu berriak aterako dira, seguro, baina momentuz hor gabiltza, honekin konzentratuzak edo, urte honekin. Zein erronka aurkitzen ditu hortzarek folkloriaren mantentzean mundu globalizatuago batean? Bueno, komplikatu da, bai, noski, nik uste dantzatalde, edo zein dantzatalde gauza bera esango dizutela. Azkenean, gaur egun, lehen esan dudana, ez? Lehen, Iruña baldin bat zeuden, eta zure denbora liberean zer egin bat zenun, ba, zegit, futbola, darmala hor 1000 urte, dantza, eta ez zuen denain beste gauza, ez? Gaur egun, batez ere etorri diren dantza askorekin, ekesi, kumbia, salsa, eta sartu naiz ez dakize dantzatzera, eta gimnasioan egiten dut ez dakizer, eta spinning, eta ez dakizer horrelakoak, hainbeste gauza izan da, zailagoa da, ba, jendea dantzan edo sartzea, ez? Nik uste hori nabaritzen dela, jendea gauza gehiago baldin baditu egiteko, ba, bueno, jende gutxiago hurbiltzen zaizula, ez? Nola neurtzen du hortzarrek bere jardueren eragina folkloraren sustapenean? Bueno, nik uste nahiko lan garrantzitsua egin dugula urteetan zehar, bai hainbat arlotan, bai atlasarekin, eta baita zabalkuntzarekin. Azkenean ere egin ditugun bidaiak, bueno, hortzarrek asko bidaiatu du bere historian zehar, egon dira Tailandian, Hungrian, Zerdeinan, ezagite Erresuma Batuan, Estatu Batuetan, Argentinan, Venezuelan. Hau da, zabalkuntza arloan nik uste lan oso garrantzitsua egin duela, bai kanpoan, bai Euskal Herrian ere. Eta baita ikerketa arloan, nik esango nuke ikerketa izan dela garrantzitsuenetarikoa, ez? Hainbat tokitan egon gara dantzak berreskuratzen, dantzan sustatzearekin laguntzen edo bideoek grabatzen eta irakaskuntzan laguntzen, orduan nik esango nuke ikerketa eta zabalkuntza izan direla gure bi funtsak edo. Zer modako iritzia jasotzen dute komunitateak eta parte hartzailek elkartaren jarduenetatik? Ona esango nuke inorez eguk esatu momentuz, baino bai orokorrean lan egin dugun talde guztiekin edo gehienekin harreman ona izan dugu eta harreman ona izaten mantentzen dugu. Hau da,
kemen taldearekin harremana oso ona izan genuen, baina harremana oso ona daukagu gaur egun, gonbidatuak daude Urriak Bostean, eta beste bat taldeekin. Hau da, harreman horiek mantentzen saiatzen gara eta harreman ona daukagu. Batzu galtzen dira azkenean belaunaldian zehar, hainbat belaunaldi pasata bat zaila da mantentzea, baina orokorrean iritzi ona edo harreman ona daukagu bai. Nola ebaluatzen dira elkartearen ikerketa eta zabalkuntza proiektuak? Esan bezala, nik uste nahiko ongi hartzen direla eta horiek izan direla gure bi funtsak. Nez, eta irakaskuntza ere izan den funtsa bat, zabalkuntza eta ikerketa izan dira gure bi zagitu. Gure berdintasunak edo zagitu. Zer rola betetzen du Hortzarrek Iruñako kultur identitatea mantentzeko? Iruñan konkretuki, esango nuke, ba, egun esanguratsuetan ateratzen dela, ba, hori pixkat bizitza emateko, edo beste hainbat talderekin batera, noski Iruñan beste hainbat talde daude, eta oso harreman ona daukagunak beraikin. Adibidez, ba, San Lorentzon Iruña talderekin batera egiten dugu eguna, eta horrelako gauza mantentzeko Santa Ageda edo Lentzero, ba, Iruñako bizitza hori mantentzeko egun hoietan edo hainbat egun zehatzetan, ba, nahiko bizitza puntua edo ematen diogula nik uste. Eta bukatzeko, nola laguntzen du Hortzarrek Nafarroko gaztek kultura hezkuntzatan? Ba, Nafarroako gazteekin, bai, esango nizuke noski folklore eskola, azkenean izugarrizko dantzari kantitatea daukagu, eta baita saiatzen gala, adibidez, orain Aranguren Ibarreko dantza taldearekin gabiltza eta beste Euskal Herriko taldeekin gabiltza lanean, ba, bai saiatzen garela txiki hoiek pixkat sartzea, ez da dantza ikastea ere, azkenean 6-8 urteko ume batek dantza ikasi dezake eta hortik bi urtetara aztuta listo. Bada gehiago sartzea kutsu hori edo maitasun hori dantzagatik, igual 10 urtekin utziko du, baino 18 edo 20 urtekin igual itzuliko da, ez? Ordun, bai saiatzen garela zabalkuntza hori ba pizten, ezagut, txikiekin edo aurrekin, bai. Saiatzen da. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.